Gaur frontoian nagusi diren bi gazte izango ditugu gure saioan. Bai, erremontari txapelketako bi txapeldunak, Beñat Segurola eta Aritz Joanenea. Bai! Kaixo lagunak, eguerdion, da bikote. Ongi etorri, azteko eta behin, eta zorionak, ja denboa pixka pasaek, hilabete batzuk, baina txapel hori irabazitako gore harra, ez da? Bai, harra. Azkenen, bi hilabeteko txapelketa izan nuen, da jendia tope, partido honetan, astelena izan da, eta txapela iraz da oso guztua bai. Ona, eta gaina zer dekola ikusita frontoia, hola berriro puri-purian, gandotik bultatzen nahi dekela udana, ez da? Bai, hori da, finala jokatu ginen, ja hiru hilabete pasatu dure, baina udan ere jende asko ibili da galarretan, eta egi esan bueltatzen nahi dela ematen du, eta... Gauza ona, gaina guain banabakuak inibilizeate, gio zautzane torneo txua ondek, ematiko nahi buelta ematen nahi zaiola historiai, ez da? Bai, jendea gainera animatzen nahi duk remonten, eta egi esan ematen zuen kirola erdi hila zehola, eta guain egi esan jendea animatuk, nik uste moda kontu dela gaur egungo asuntu hau, eta... Ba, honi heldu berko zio, Bueno, zukalden zemuz modatzen, zestakin bazekin ondo frontoian ebai, labanakin, zukalden gutxi. Nere etxena ama gozo saliak altzate, gozo saliak. Ba, gaur rekarrekin ingo dugu gofre bat, ikusiko zuen txokolate krema bat, eta marmela bat laguntzeko. Ongi? Ongi. Adi lagunak saio eharrak hauta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuez pausuz nundi noa ibiliko gehan. Esan du gofre bat behar deula. Gofre bat iteko masatxoa prestatu behar deu, orea prestatu behar deu. Eta hoiteko dakau hemen, gari irina, behar deu indartxua, bale? Gluten askokin zeatikan indarra berdulako, geho gauza osagai desente bota berdizkiolako. Eta botako jo, ura, esnia, hemen dakau legamia, arrautza, azukre moskobatua eta estilla. Eta baitare, vainilla botako zio, hola, zapore emateko, bale? Hau da nanaztuko deu, behin, masatxua nahiko indadakaunian, gurina botako jau. Gurina nazten deunian, utziko deu reposuan masatxua, eta ondoren, bi bolatxo ateako ditugu hortikan, eta hemen dakau azukre potoloa, azukre bolaua deitzea. Eta hau ingo deu, eman masai pixkat, gero kreperan sartuko deu, eta, bueno, kreparan ez, barkatu, gofreran, eta gofria ingo dugu, bale? Hoi zangoa gaurko oinarri ja. Eta horrei lagungarri bezala, ingo diona da hemen txokolate berezi hau, dakaula hemen pralinia, dakau txokolate beltza, txokolate esneduna, eta gurina. Ingo deuna da, esne gaina berotu, lapikuan, bota txokolaten gainea, urtuko deu txokolatiak, gero krematuko deu gurinakin, eta bukatzeko pralinia botako jo, bale? Eta gero hemen, dazkau, ba, masustak, arbilak, baitare hauek badakizu zer dian, bixi-bixiak, ez? Gerezin tipukora? Probatu. Geresi ja deitzeituk, ama birgin geresi ja. Goxi gozeo. Andere matza deitzek, andere matza, hola bixiki jaek, baina, bueno, marmela dingo dugu gozua botako jo, eta orduan xamurra jarriko dugu, bale? Ba, bingo dugu dana, hemen dikan sustraia, bueno, adarra hauek atea, dena txikitu, azukrekin zukaldatuko dugu, eta go bixigarri punto emateko limoizuku pixkat, eta sala pixka botako jo, bale? Bueno, ba, ekin dingo dugu lan nahi, zen jarriko ego hori aiten, zen ezekaka hola, asko jarriko, konek zera gexio da. Vale, hiri gauza gogorragoak, ez da? Bueno, ba, ingo ekena hemen, azteko eta behin botakoek esnia, botakoek baitare ura, arrautza, eta hoitu likiduak, bale, komila tartian. Gero botakoek irina, eta hemen botako janila legamia, bale. Eta gero hemen botako jau, hau, dekela vainilla darra, zapore harra mango zukela. Eta gero botako zu, estilla, eta azukre moskobatua, hau proto alde sekula, azukre moskobatua. Ba, hau dek azukria, baina irini integrala izango bauen bezala. Azukria gero hemendik ateatzei, eta hau dek betur ze usaila dakan. Kafian usaila bezala hola, Moskobatua. Hau itego gero refinatu txuri-txurila jarri, ba, guri zaporek eta ez emateatik. Baina hau dek,
izango ban bezala Virginia, eta emateziok zaporia, eta gainea nutriente pila dazka. Orduan baliagarria da. Orduan, horrekin hasi martxan, zuk orea prestatuko zu, eta hi jungo frutu horiek txikitzen pixka, bale? Eta honean jungo ezera, handere matza botatzen, txortenik gabe, eta gero besteana puxetetan ninda, bale? Venga, hoi zuen kontu, eta nizu elbira hongo nok hemen. Ez, ni txokolatia martxan garriko. Bueno, bigote, esan dakua, ze hori, bueno, nigo batzen hauk, Koteto eskurran omenaldian hon izan, bere despedidan, han frontoian, ze giro zeon, eta gila esan ordutikan, erremonteridan frontoia etzan betetzen inoiz, ez da? Pena galanta, ez da? Bai, egitea. Ja urte asko, holaxe, koteto, zuzen zumezela koteto retira usanetik Bai. frontoia neko utzak, oste hondo larun batero neko utzak frontoia, eta pena hundila horrek. Baina, bueno, oin telebista laguntzak inda, asko irazi deu, eta jendia gehiago guratzea, eta horrek guretzak horre beste handi ditu. Dudik gabe. Eta kontatu pixka nola izan, da, zahardo txapelketa, o nola exeazki txapelketa. Bakoitza zahardoteki batekin bezala gute zinaten, no? Bai, hori da. Kontatu pixka nolaken dinamika. Honek, ja urte asko jake txapelketa honek jokatzen, nik uste 13. edizio hola jula, eta bakoitzak representatzen dio sagartegi bat, eta orduan kompetizio ere sagartegin artin ere bazeokola isigarritasun ematen ziok txapelketare. Txuleta jartze aldizi zuen, bai, txuleta Ba, gabe. tarteka bai. Iazizkero, aurten jarri zizkera pari garra. Eta gero, beste txapelketa klasiko gozala. Bikotek azaten duk, eta gero ligile bat jokatzen da, gero semifinala eta finala. Zema bikote zeundeten? 6 bikote. Bai, egiten dire hola bikote fuertena bazala, bete 6 bikote zaten normalen txapelketa hontan, ofizialetan nibol gutxi xio, nibela goitzeko, baina, bueno, hontan 6 gaztirera aukera emateko eta hola, eta egi esan nite baina... Eta zen egite izki parejak, eta nola kontu, nola... Goiko. Zuen, atanai amen. Aintzen duten genak, gu jartzen zirutekenekin jokatu eta listo. Ona. Zaian zituk, parejak. Ekilibratuak egiten, Azkenen txapelketa pareko batea zego. Eta adibidez, 6 pareja horiek, danan kontrako laste zue aurrena? Eta gero semifinala eta finala, o zuzenien finala? Ez, ligila bat iten da. Ligila bat aurrena, danan kontra? Lau pasatzen txuk semifinaletara, eta gero lemezko laugarren kontra eta bigarren hirugarren kontra. Eta hor ja semifinal klasikoa, hilo bizikoa, eta gero finala jokatzen duk, eta... Gero, nola jolasten dek? Zenbat tantuta, nola jolastu? Bai, bota jokorire bai, eta horiek, eman jok bildurri gabe hola, Igual bakik ze, eskua sartukoek. Bai, horregatik galditu eskua zeina da kanpina. Igarbilak etorriko izan hartua gola, eta eman eurra. Hau geho berbait sartuko zio, venga, eman. Eta zezan behar nizuen, nola jokatze zuen? A ber, zenbat tantutaek... Aurten justu aldau indie, leheno 30 tantura izatean, partidu bat, eta hori jarri die seteta. Seteta, no? Sexta puntan jarri ziren bezala. Nola bere xarma eman dikene bai zestan, azkenia xarma milagoaz, ez da? Hoxe, ikusi funtzionatu dula eta... Eta zuen gustatu zaizue, o zeirutu zaizue dinamika? Bueno, nahi gehiago izan entzatek asko gustatu. Nina jori partidu bat, 30 joka gilizan, bai. Vale. Zen bakoitza zenbatea da? 15. 15. Zantra, eta gero banain ezkero, bostera. Bat bostera. Eta hor da, hirugarren nahiko motxa, hor... Horretzio buelta izaki altzu iztegena, Karo. Bilak irabazi ber, Ozen goti mozto, denak? Bai, oiek. Erditzak hiru olau politenak geho platerian bukaeran dotore jartzeko. Beste anak erditi moztu eta barroa sartu. Bale, hemen ikusi zuen, hau irekintziak, botako ja txokolate gainea, eta hau urtutzean nian, esne gaina botako, ni esne gaina. Gurina eta geho ja pralinea bukaeran. Bale, hori zen musiak. Sartu jo bildurri gabe. Maneura, pelota bezala. Pelota bezala. Ondo. Eta edarraek, ze abiadura hartzitu nor pelotak. Ez aldi zue hor, zuek, bueno, ia aurrela jaitzan, goen atzela jarriaiz, hor aurrian ziokenak. Bai, gaina zageruak peligroso asko ziren. Zagero peligroso asko. Bai, azken hotxin da bitxoek, eta ja hainbeste urte. Jaso alde zuen pelota son bat, segula. Nun jasoek gokerrena. Nik kostilla, fisura. Kostillan, fisura intzin, Zagero bate rebotetek, engancha da, eta nedelantro jokatzen ninen, eta jozreken, eta fisura kostillan. Ne fisurik ez, baina marka gara bai. Bai, kriston pelota zua, no? Hor bazaude gainera jendea begia galduta, eta hor pilotek arrabtzen baiek velozia handia ezaten dut. Hor pelota herria bezala, gaina, Harri bezala. Eta gramo asko, eskuzko bine bastante gramo gehiago ezaten txek, eta orduan veloziadeare bete bueltaka pilota gehiago, eta peligro handia bai. Aladek. Bueno, eta aurten, uda, pasaek, guain udazken atorriek,
noiz aztek berriro txapelketa, noiz hasi zinaten historia honekin? Ni pentsatzea diru egon baia urlaguarren atorriko, ala, ez da? Hain ondo junda geho. Bai. Telebistak indako oraindik da, pentsatzi urten izango la, eta... Eta guain, txitxare, finalizaren nagusiak izan da, irabazleak izan da txitxarekin, gugo zeate plaza, ez da? Oa partido den favorito. Bai, favorito, oi. Oain izaten den egun, esango ju, binakako ofiziala. Vale. Hori haseko da, oktubre, noviembre aldera hola haseko da. Vale. Eta gero hori binakakoa, eta gero ja berriz etorreko da erremontari, edo usteko martxoan, o... Berriro ere bai, bueno, zagardoten historiakin da histori danakin, ez da? Berriz bate jartzi zioken. Ona. Txuleta askatu, Ondo. Eta bueno, zuek, nola hasi zinaten historia honekin? Basegiat bio pelotatik etorri zeatela, ez da? Bai, eni 18 urte arte, egon ditu. Bai. Eskuz jolasten, nahiko eskuak eta beti joditu eta Bai. azken elagatzia pentsa honin. Eta gero herrin beste iruzabek, remonten ibiltze zianak, Bai. eta ailtako batek esan txan azteko probatzeko, eta probatu nien da gustau. Eta gero Vale, azpeitira juten hasi ginoan, antzea pello aizpuru, Bai. ibilitako remontian. Vale. Are, ua entrenore, arekin ibilin joan, parat urte hola, eta gero handikan galarretan. Eta galarretan, antxe. Ire debuta galarretan izan Bai, nuen. hori bai. Ia Orain dela erremontari 10 urte. guztiak galarretan debutatze zuen, ez da? Bai, ez da? Leno, igual Iruñan, Euskalen, guarten egiten zitin, Vale. gu gure Zuen sasoikoak, ja... Gu baina elkarrekin debutatu, bueno, kontra, bino egun beren debutatu. Bai, Bai. Eta zenik irabazi zilean. Azkar gotu egau, Ni baina azkarro gotu egau. Bai. Zer intzen duten? Hoi hogeita marra izan atzan. Hogeita bost. Bai, ez? Bai. Orduan Iru ginen debutu ginen, Larrañaga eta gubiek. Vale. Gero Labaka gurekin nintzen, eta egun erra, ere ez da. Baina atzen zen ez dena debuta. Ona. Bai. Bueno, gila esan debutako betiako gelditzitu gaina. Bai. Egun ondiak izatetuk, ez da? Bai, ne izona txikitan, bera pilotan hasietan ere baita, ne izona da debutato, eskuz hasiera, baina gero ja ikusten remonten ere aukera badela, eta orduan ametsa txikitan pilotara eskuz igual, baina, bueno, remonten ere debutatu eta ametsa erdibetea. Kantxa, frontoia agunda. Hoxe. Eta, bueno, ire ibilbidea, ire bai pelotan nintzen, nola izan, nola inuan ire sarrera erremonte mundu hontan? Nek egia esan txiki ze pilotan, eta gero horra afizionatzen eta 18 urtetan ere ja maila honen nahi nintzen egia esan. Gaur egun pilotan nahi diren oiken partide basko jokatu nitin. Zenekin? Berrez ustakin eta oiken nahi nintzen, jakaken ere bai, denak irazten zireteken, atola eta ere bai. Atxila, Azkenen, pues, ikusi ninja ezingun lagorain, eta remonten nahi zinen herritar bat ere bai urrutia, Zaldistarra jun, Mexikora jun, gaina Mexikora 2013 juntzen, ne debut, baina pixko lehentxio jun, eta berak erakutsi zereken 3 egun ez dola. 3 egun, nahiko izan alitu da. Hasieran bai, eta gero, bai, esan urte bat dola haueken entrenatzen galarretan, eta debutu nien, eta... Hombre, hori asko iteike bai, hauek esategu 18 urtekin hasi ziala, baina zuia kantxa esautzen bazu, frontoia esautzen bazu, ez da, pelotan dinamika, azkenian ja, erresago hartzen diozu, ez da? Hori asko itxendiko. Hori asko iteik, ez da? Zein izan nuen aldaketa ondila pelotatik erremonte egiteken nien urratz hori? Azteko velozidadia pelotana, ez da? Nun kokatu, ez da? Botia anin, daian jarri berdek, ez da? Bai, velozidadia, eta gero... Karo, zesta, pilotan boti eta hartzia ez da, hainen zaila igual remonte partidu ikustera jonta, bino, zestan, ez da eskun bezala, imarozo eskun alturan sartu, bino, gero remontatu. Goxatu, ez da, remontatu, igurtzi bezala imar duk, eta pilota pasatzen zesta duzit, hori pixko zailena, lemezko ezkerko paleta da denak. Denak atzera, bino. Paleta anunzio, egi, Zeu santzen bezala, fronton nahitzik horrek, ja, pixko gexio. Bintzak kolokazioak eta bintza laguntzeek, baino jarri inbiar, ez da? Gehiago da? Bai, dana botatzen gungo gaitu, bai, hori ja sartzen nahi daun nian, beste pusketa botako jak. Oso ondo ba. Bai, guen ikusten pixka likoxo da hola. Baina barrutik gorrantzea ziok, ez da? Bai. Bale, ba hori emango jo korrela, eta gero reposu egingo joena da, ja bere kremosia eman, bueno, kremosia bea ida ematen gurinakin, baina nitea masa relajatu, eta gero ja erresoangoa. Gero ikusiko dugu irin pixka berbago ez, baina reposok asko laguntzeu, Eta hemen behitu, ni haineiz txirregitxarrakare botatzen honea osagaiak, behitu, hendikan urtutzen ez eizkit hemen pralinetan, baina behitu ja, ze brillo eta ze gauza goxuak edatzen nahi danen, Itxura erra, guain ingo jotena bazterrak eta ondo harrapatu. Goxatzen, eta hi, frutero, ondo, ez da? Dena mozterenio. Ezinio Ni be, urte asko egin labanaken lanen, Bai? Ni Labanakin? salmona mozten egin neok 7 urte. Benetan? Bai. Eta nun egon ditzen, izokina mozten? Ni fabrika baten... Noruega, nola? Hangoa, salmona handik hartzen ginen. Fabrika baten, izokin fabrika baten izineken beran. Vale. Eta 7 urte salmona despizatzen. Bai, ona, eta zer, nola ditzen zuen? Zer tortzituko, soika nola tortze zaiga? Tripakateta. Tripakateta tortzek? Bai.
bai, noreko pistifatorio egitetik tortzintxo. Vale. Eta gero gukin berra dago pareato, eta dena utzi aragitan bakarra, bi xolo Aragi muta. bakarrian, azalakin? Ez eta azala gero kendo. Bale, kendu. Eta ketzeko edo... Lemezko inberdo burua kendo. Bai. Gero erditi mozto, bi xolo mutan pato, Bai. bentreskata hoi denak kendo, eta ez durra denak espinak eta denak pintza batzuk natetzen Bai. egiten ere bai erdiko hoi denak, eta lomo, zera, xolomo bakarra utzi garbi-garbia, eta azala gero kentzen zitzaioke makina batek, Eta hori orduan esuan ketzeko, oza, freskoan saltzeko izate guan. Ez, gero ahumatu iten zuten. Ahumatu, ketu ite ziren gero. Ahumatu esaltzen zuten gero bai. Vale, ona. Nio horta makarra, gero ja sukaldi gutxi. Izi. Eta gaur egun zertaz naritzeaz lanian? Gaur okindegi baten, gaur egun. Ai, okindegi baten, ona. enpresa txiki baten leitzan. Leitzan bertan, Irazke paren egin, eta horren lagun batek entxipatuz dereken, eta gustora esan horreitzen. Entxupatzia ondo zio, baina gero kailu eman berdek alditzeko, hori alaek. Bale, hau azkeneko posketa botako jaguarroa, basiak txirri txarraka, eta zein dekire hori bidia? Ni Itziarren tet, automozion. Itziarren? Nire entxupiak izartzen joan. Bai, ez? Nire entxupiak entorren Ama egiten zian lan da. Bai, haren parte sartu nituen da. Bai, guztua, ja 10 urte, lanian da. Eta automozion zeiten dek bertan? Kotxeentzako, bai, baina kotxeentzako, kamionentzako, itizkio, suspensioantzako pieza batzuk? Vale, ona. Bueno, pentsatzen jat horritet zuela, que Europa guztia saldu, eta kotxe marka guztiei, eta danetik... Bueno, Europa eta Alemanira, eta Korea, eta daneak. Ona. Bueno, hau bai ligatu zaitela guain, beitu, nola ligatu dan, ze brillo, ze fina, eta guain hau ostutzen nahi da, baina utziko dugu pixka gehiago ostutzia. Horea beitu, beitu, eakutzi jendia. Beitu ze itxura hartzen nahi dan, eta beitu nola da, ja aidan iten. Haumen, reposo bat emango jau, gero beste golpe bat emango jau, eta ikusiko zuen ze ondo gelditukoan. Benetan guain emateu nola gurina sartu berri, gurina berotu indeken, urtu iten dek. Eta orduan fin-fina gelditzen, baina hau, moazokote bat gelditzen bada, eta bloke gelditzen bada, gero bloke izango da gure gozointza, ulertzen? Orduan xamurra gelditzen bada, gero xamurro geldituko da. Bikote, zehazki jungo haitu mungiaino, bertan zio lekuna gozotegia, hemen okina, hemen gozogilia, eta hemen mekanikaria, baina gozozaliare bai, eta bertan dindigu gozo bat oso mitikoa bertakua, eta ikusiko zue, eharra, guazen ikuste. Eguerdion Joseba, gogoratzen nauzu, Jone Markaida naiz, Lekuona gozotegiko jabea. Eta hemen ikusten duzuena, Basordaseko harriak dira, gure produktu famatuenetarikoa. Nahi duzue ikusi zelan prestatzen ditugun, guazen lantegira. Historioa pizka bat kontatuko dizuet, ze historio berezi bat da. Aitak 1985 urtean asmatu zituen Basordaseko harriak, ze Basordas mungiko hondartza zen. Baina 1972 urtean gutxi gora bera, Lemoizko nuklearra egin zuten, orduan Basordaseko hondartzori kendu egin zuten. Eta, bueno, horrela bururatu zitzaion aitari Basordaseko harriak egitea. Eta guztira, 38 urte daramatzagu Basordaseko harriak egiten. Beno, eta orain nahi baduzue, prestatzen hasiko gara. Horretarako daukagu hemen pailletea, hau da produktu frantses bat, crujiente bat da. Galleta baina hobeagoa da, pintxo hau. Eta gure Basordaseko harriak 3 txokolateezkoak dira. Zuria, esnekoa eta beltzak. Eta gaur beltzak prestatuko ditugu. Hasiko gara lehenengo txokolatea atenperatzen hemen landu egingo dugu marmolaren gainean. 50 gradutik, 28 gradura jeitsi temperatura. Teknika honegaz lortzen duguna da txokolatea gero azkenean dizdira edukitzea. Hau nire aitak erakutsi zidan, gaur egun egia da makinak daudela, hau egiteko. Orain, egingo duguna da berriro 30 gradura igo. Bolean lehen, txokolate pizka bat utzi dut, orduan lortuko duguna da berriro igo 30 gradu horrietara. Eta egingo duguna da pailletearekin nahaztu. Burua freskatzeko kontatuko dizuet zeintzuek diran gure produktu berezienak. Gure gurino pila, Lekuonako produktu izarra, uste dut dela. Gero izango ziren Basordaseko harriak eta antontxuak.
Horiek izango ziren 3 produktu zarrenak. Baina pasadan urtetik ona beste 2 produktu bere bai atera ditugu. Euskadiko pasta onena, bitxia deitzen dena, eta azkena izen da bonboi bat sustraiak izenekoa. Eta sustrai bonboi honekin, aurten, otsailan, estatu mailako txapelketa batean, 15. postua lortu genuen. Hau prest dago eta orain forma emango diogu. Beno, eta kuriositate bezala kontatuko dizuet, pasadan uztailean, turra dela eta, Euskadiko gozogileen elkartearekin batera, atera genuen turreko pastela. Eta bukatzeko, moldeak enduko dugu, eta hemen ditugu basordazeko harriak. Bueno, Joseba, hemen dituzu basordazeko harrien 3 motak. Nahi badituzu probatu, badakizu non gauzen. Leku ona, Mungian. Agur! Ai, ama, family, eharra, txokolate beltza, esnia, txurilla, zein ergin hasiko gintuan. Eo zeinekin, ez da? Eo zeinekin. Egia esan, eharra itxura, jarraitu goxatzen denoi, eta holako gozogintza benetako egiten. Bezarka handi bat, eta bakizu. Ezautze geha, 2. aldiz, 3. honea, torri beharko zea. Bale? Gu hemen ongo geha zai. Bezarka da handi bat. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen txe, ekarri ditut, hemen intxaurra batzuk, garrapinatzeko, bale? Gure errezetakin aurra jarraitzeko, nola laban ondo moitze zuen dazu, gorea prestatu eta utzi ezun, nizo zein behar detu gain. Bueno, hemen dakauna da, baitu masa, ez dugu gauza gehioin, bakizu telebista magia iteula eta denboa gehiago pasada, baina hemen, gertatu behar duna da, baitu hau ze fina gelditzean, baitu, masatxua, ikusten dezu nola herri transparentia bezala da, hola geratu behar du. Eta hola, nola sortzen da hau, ikin degenetikan, reposo txiki bat utzi, hortikan 20 minutura beste meneo txiki bat eman, da geho utzi lasai. Askotan moko sozio, peajo sozio, eta horri biltze gaitu mareatzen, eta hobeto da reposokitia, autolisiak itia, eta ordu niten da beha irina hidratatu, eta xamurra gelditzea. Eta hemen inberdekik 2 pusketetan, zatikan gero 2 ingoitugu, bale? Orduan, erditi moztu, atea bertatikan, irin pixkat emango izut igual espeatzeko gehiagi tablan eta dana historia, hemen horrela bota, bertara bota masa, eta 2 pusketetanin. Eta ikin berdekena hemen dek, bukatzeko ire marmela berezi hau, hemen digan, asala bilontxak enduko ituk, albeek txuri gabe, badakin nola itean hori? Ez, bale, baitu. Itean nada, hemen dikan ite ziouna, bueno, hau gordingo deu, irinare hemen jutziko deu berbazu, hemen, baitu, hola iten dezu, eta hemen, txuri gabe ateak, ikusi aldez, txuria amarra oitek, eta berdio bagarrigan asala, bale? Orduan honekin, hola ateako zeik. Labanekin txuia ateatzek askotan. Bota hola beste 2-3 pusketa, eta listo. Da hi labana berraldek. Bai, noski, heldu, hemen dakazu. Vale, erditi moztu, eta 2 bolain lasai, hemen txizkinan utzi, eta ingoituguna da, gero, tapatu, ez lehortzeko. Eta 2. reposotxo bat emango jo. Honekin tapatuko ditugu, gainetik jarriko jozu, eta listo, vale? Eta nik esan dakoa, garrapinatu egiten hasiko nauk. Bueno, bikote, guain, elkarrekin aritu zeate, txapelketan. Beti elkarrekin, askotan bata bestian kontra, aurrenengo aldiz elkarrekin, ose? Kontra gehiago jokatu jo. Kontra gehiago? Joanen aurretik hasi guan. Bilok aurretik hasi ginen zen da kontra asko, partido asko, amistoso partido asko. Eta bueno... Lazenek irazizikin gehiago. Ba, biek nire batxo orduan. Orduan bai. Eta apostua da honia maiganean? Ez ginen, nola posto nire. Katxila. Guaino biek elkarrek nahi eta. Bai, ez? Leno, bien nivel igual txu ginen, eta bete... Bilago betu ez guain. Bai, eta leheno txapelketetan eta hasi eran ere, karo, gu orduan hasi berrik, eta bi txapelketetan sartu nahi, eta bete nivel igual txu, eta hortxe bitzen ginen, bete, hortxe. Nervioso, eta bestiak, eta... Bate, eta tiki hau bantartia. Zer bilatze jo nunei eta ikiria, zen ez zuen punto debil ja. Honetik atetzea. Mala hosti batzea, hori du, hemen, klabea. Eta nola jartze jo nunei mala hosti jan? Baina aurrian, oatzian, eskerraldea, beti dakazu, puntu flojua, ez da? Nun baitetik ez da? Hore bete, honek adibidez sakerrestun zin igual puntu flojuna, orduan nek zagero esaten nion ongi sakatzeko,
bere puntu floju hori izaten zin, eta gero eskura emanez gero bere puntu fuerti izaten zin, Birrendu tantua itek. hau du bukatzen zila, bipareta, oso nire ustez kuadroko benetako berak dek, orduan bererik kentzea pilota. Urrutira uste gunda. Urrutira, Eta igor nahi zeharrapatzea jute itzan. Honek, danea. Eusein, nire eta jotzen zion, kiston indarra egin, da indarra zakak latza, eta sasoia ere bai, eta zaila izate honek kontra gatzia, azkenen, hau latzen baino pelota bakik indarra zakak eta txikitu ezin da. Ni hoi gertatzen, ni pelotane beti izan hau, ino izan hau izan makala ezertan. Baina indarra falta neire da. Hoi importantiek, Ba, importantiak, eta ni gaina beti, guain pixkat hasi nau. Baina txikitan beti dituan eskolako txikilena. Txiki xankame, ditzez itxaten, xankame beti hanka fin-finakin. Txiki gitintik akzio asko. Ba, eta ni akzio asko ditini, baina bateko nire. Da ni aurre eta atzea, eta ezin da mekauen lamar. Egia zan, horreatik nahi beti, pelotan da ikusi ditenian oinatz, edo guantxe altu nabea, ikustekela eta esateki. Hau, ze marabilak ikustia ezkurdia bat etortzekela kiston indarrakin da, ziki zakat ez dik, hori bea egorten. Eta nire egia esan gehi ustantzkire koloko pilotarik. Artista gehiago derenak. Ikusteko beti politiako. Gero, karo, poderea duen pilotari bat ere, karo, hori hortziok, hori seritik tortzen gauza da, eta ikasten ez dena, hori sekretua ez da hor, eta egia esan nire gehi ustantzerek artista eta gauza politiko ikustea, baina, bueno, gero zabaletat ikustea ere gauza. Hombre, zabaletat ikustea, esate, zabaletak tokatzen adorrian. Aurre eguna, Hori esan, zabaletare banakakoa jolastu zinean, bere xarma mantzin, Bai. Eta holoko pilotarik, hasi. Bueno, eta hemendik aurrea, a ber. Hauze, gehiago botako zeo ni, ez? Nik usteat holaxe, ingo zeune plastikitua jarri, ez lehortzen juteko, bai, holaxe, ikusitzak zeisa murrazio gen, ateako zaigu gofre batzuk honekin, kistonak. A ber, tapatzeko baina badon hemen. A ber, oidek, saiatu da tapatzen hori, eta ikemen, nahikua, ingo zeunek, azukre bota, espeatzeko urtantoa botako ziet, eta martxan jarriko jatu dire lapikuan. Vale, urtanto bat, zeatik espazio guri botatzen, hasieran itekenaek azukria karamelizatzen aztek, azukria itek eta igual peatu itek. Eta ez peatzeko, garrantzitsuek hasieran urpixka botatzia. Eta horrei behira, ia upeatu zaitek. Ai ama. Venga, guazen. Venga, martxan jarri du hori. Eta hemen, garrapinatuak egiten nahi nau. Sekula inaldezu eso garrapinatuak. Baina plazetan da ikusiko zuen ferian da hola, nola da, bueltaka katxako eta garrapinatute. Ba, hori inberdekola, baina eskuz. Hemen, dagoain de puntua, karamelu egiten aztekenian, hemen inberdik gelditu gabe ibili. Zeatikan, bestela bloke bat iten dek hemen. Ikusiko zuen gauza goxu dago. Bueno, jandakoak izango, zate garrapinatuak. Janden iten bai, baina jaten ez. Ondo, bitu nola astean guain lehortzen, eta guain de puntu bat askatzen astegana. Askatuko ditu danak, eta hor hasiko ditu geho karamelizatzen ja. Vale, hai gaituk, bagiztak txirrik itxarreka. Zuek horrekin, langutxi ematzi eta hoi. Enditxekin labana enondo moitze zeine eta langutxi egarri zuentzako. Ai, ama. Bueno, Aritz, eta ire kasuan, aurtengo txapela binakako irabazita geho, besten bat etorriek bai, ez da? Bai, egia esan hor remontarikin bat jokatu ginen, beste bat herri, Orion, eta gero Aizarna Zabalen ere jokatu zuten hauek, eta jokatu ginen herri-zerriko fronton motzetakoa, eta hori Jose Txezkurrakin jokatu nin finala, eta irabazte suertatu egin hori ere, eta esan pozek, leheno final asko galdo. Batza. Toain bi irabazi nikin. Eta irabazi. Bai, bi bai. Guain txapzema, guain ez dakin utzi txapela, ez da? Bai, horteko. Ez dine, esan oso pozi bai. Eta, urren urtia behira, ze, bikote berdin eskatu berdezue, o nola ziak hori, haber jartzei zuenak konbeko esate? Nire berriz egunekin guztu gotu. Ondo, ez da? Txapelketa gara indiu, eta oso askotan, egiten dizteko pilotan eta remonta askotan, egiten dute txapela defeintzeko pareja berdine bat, gure patentzi dute. Pasatzen zaizuen berdina, ez da? Ahi jasan adibidez, aurrenengo lehiak eta hortan, intzen duten danan kontra, zenbat irabazi eta zenbat galdu zen dituzten hor? Hiru irabazi, ez? Hiru irabazi eta bi galdu. Osa, horret zitxon favoritismo jain garbit zitxon horra, ez da? Denan irabazi inoken. Gura de inork ez zigotzen. Ez, ez? Txapela irazteo. Osa, du erupia, irabazi ez behar du. Erupia irabazi ez. Bai, esan neo operazio batetik aten nioken, eta justu nahitu nioken, eta pareja flojo azala
uste ziren. Guk era, uste gini bareina. Kasue golatean ziren frontoira. Beste relajatu eta Zer deken burua, bai, Bai. Baina, bueno, ondo biliko zinaten da, entrenatzen da. Batzutan, lesioak eta lasai jote horrek ere indar berrituta ateatzea araztik, ez Presiori gabe, gainera. Gero, tortzin ez, eta nahi duk, ominik ez harto. Eta gero nahi gabe igual irabazten du partido bat, eta gero beste bat, eta nahi gabe presiori gabe, jagoien sartzen zera. Txapelan jau. Txapela torrezen eta konten. Bueno, bikote, hemen txe, marmelada martxaltzekau, txokolate listoakau, bolatxoak indadazkau, eta garrapinatuak ebai. Ingo deuna da, beste reportai bat ikustea egun, eta zehazki jungo gaituk nutrizionista baten gana, eta esango egu beak azurriak eta kentzeko, eta bueno, ideia honak emango izkigu, osasuntxoteko, eta gero zuen nutrizio eta zeba itzengo dugu. A ber, kontatzen zuen. Guazen erreportaira. Kaixo, eguerdion, Eider naiz, Onure Zentruko nutrizionista, eta gaur edulkoratzailei buruz eta beste alternatiba batzui buruz hitz egingo dizuet. Eta zer dira edulkoratzaileak? Edulkoratzaileak zapore gozoa ematen duten sustantziak dira. Hauek kalorikoak izan daitezke, hau da, energia ematen dutenak, adibidez, azukrea, jarabeak, siropea, eztia, panela. Gero bestalde, edulkoratzaileak kalorikoak daude, eta hauek ez dute energia ematen. Hau da, normalean, sustantzi naturalak edo kimikoak izan daitezke. Adibidez, stevia natural moduan, eta gero sustantzi artifizial moduan, erititrol eta sakarina adibidez. Zein da arazoa? Zapore oso potentea ematen duenez, ohitutzen garela zapore oso gozoi eta gero fruta bat jerterak orduan, ez zaigu gozo iruditzen. Orduan, gu berez ez dugu gomendatzen edulkoratzailea kalorikoak erabiltzea. Nutrizionalki gure mikrobiota kaltetu dezakete. Hau da, gure estetan daukagun bakterien kalitatea murriztu daiteke. Edo alterazioa agertu daiteke. Orduan, fabrikanteak gomendatzen duen dosia hartzea gomendatzen da bakarrik. Ez, hortik ezin gara pasatu. Bestela, digesterazoak izan ditzakegu. Beraz, zero den freskagarri batek, azukrerik eramaten ez duenez, nutrizkorreko sailkapenean goian egongo da. Orduan, freskagarria osasuntzuak dira? Bai edo ez? Nik ez ditut gomendatuko. Freskagarriak direlako, ezta? Oliba olioak gantz asko daukanez eta kaloria asko daukanez, basuago gelditzen da, eta guztiok dakigu oliba olioa oso osasuntsua dela. Orduan, ondo dago nivelatuta Nutri-Score sistema? Ez, ezta? Erakutsiko dizuet orain hemen daukaguna. Hau, stevia likidoa da. Berez, sustantzi naturala da. Baina, tranpatxo bat dago ere bai, ez da stevia puro moduan saltzen, baizik eta glukosido de estebiol, horren sustantzia bat, eta beste edulkoratzaileekin nahastu egiten da. Orduan, berez naturala dela diogu, baina ez da oso naturala. Hemen panela daukagu. Panela, azukre integrala da berez. Osasuntzua da? Bueno, erabilaren arabera. Hau da, gure elikadura osasuntzua baldin bada eta ez badugu gaixotasunik, azukrearen kontsumo txikia egin daiteke. Eta panela izan daiteke aukera osasuntzu, erdi osasuntzu bat. Erititrol eta sukralosa daukagu. Hau, beste edulkoratzailea kalorikoa da. Erabilgarria da? Bai, asko erabiltzen da postreetan, eta berez, kantitate txikia erabiltzen badugu ez da izan behar kaltegarria gure gorputzarentzat. Eta hemen daukagu kakaoa, kakao naturala, azukrerik gabekoa. Normalean kontsultan hau erabiltzea gomendatzen dugu, eta ez bagaude ohituta oso mingotza delako, azukre apur bat botatzea ere gomendagarria izango litzateke ohitutzen joateko. Eta pizkanaka azukrea murrizten joango ginateke. Bueno, orokorrean ez ditut edulkoratzaileak gomendatzen. Ez da azukrea, ez da sakarina, ez da olakoak. Zergatik, elikagaiaren zapore naturala zein den ikasi behar dugu, eta gure ahosabaia ere irakatsi behar dugu zapore naturaletara ohitutzen. Eskerrik asko egin didazuen bizitagatik, eta galderaren bat baldin baduzue, badakizue idatzi Onure Zentrura, Gasteizen, eta erantzungo dizuet. Eskerrik asko, agur Joseba!
Ondo, Eider, mila esker, ze gomendio honak, ez da, bai. Zuek oso gozo Bete zaliak inbat. altzeate. Bai, oso. Gehiagi. Gehiagi, Bai. asko zaindu behar altzeate. Berez bai, zaindu behar bai. Berez bai, ona. Zaindu behar bai, dino. Egi esan, guk gure, aparte gure lan atola jo, orduan, ez ziutek holoko exigentzirik zetzen. Orduan, nik egi esan nire partetik denti jaten dit, eta gero ikusten dut asko pisuz goitzen izela. Eta herri sartzalde pixua, ze? Bai. Bai, ibai. Ni bai, honek Bai, bai. Ni justu kontrakoa. Bai, Ni Oskar Jandare Ezin hartu. beti flako. Bai, Beti txikitatik zanok eta Bai, hor zeitzio. Eta ze gomendio emati zueo, igual esate zueo, zuek zenean indartxu konbiartzete, bertara, ez da, hor energia tope, berdezu alde guztitatik. Bai, hori Eta bai. segun atzia malin bau igual pixu pixka ondo, torte zaik, ez da? Bai, hori da golpea bestela. Golpe pixkat, ez da? Atze metro asko. Ni berditena. Golpea, karo. Ia horrela izango ditzen horretari. Bai, egi esan bai, jan denetik egiten dio. Bai, Denetik. ikusten badimo, que ja hola pixko kondizioetik kanpo, pues, horrek ikusten dugu hori eta bajatu barra. Eta entrenatzeko, zei jutu esate, kantxan entrenatzen dezu, bueno, martxan jarriko dituk, Bai, hemen bai, aurrena, bai. gofre bat ingo hendik, Beitu, gofrera berotuta dakau hemen, beitu, bero, kia botatzen, Baizkizue, barruan, gofren barruan bilatzitugun kurruskariak azukre dutza dala. Eiderren bronka garra botako ditugu, baina, bueno, eiderra goiziko eta asko eskonta, bale? Azukre pixka botako jau. Iten deuna da, barroa sartu, bolatxo bat bezalain, barroa sartu, kanpotik baten bat topatzeko hartzen dugu erori zaizkigunak, eta gehiagi gabe, Guan ingo de bola zabaldu pixkat, eta ingo jaunaik. Itxi, eta egurra eman. Bea geho jungoa izkinetaino, Orduan, hau, itxiko jau, zanpatu, eta 4 minutuan gofria indiko gu. Bigarrena ire kontu. Eta ikingo ekena dek esne gaina arrotu, bale? Vale. A ber, hemen, karau martxan zekat. Bale, esne gaina arrotzeko, emango izut. Hemen barillatxua, hemen dakazu esne gaina, azukria pixatuta dago, berta bota dana, eta arrotzen jun, bale? Venga, hoi zure kontu, haure listo erabilitakazu ja azukria. Bale, listo gaude. Kontatu, a ber, ze zaindu behartzate? Frontoian ibiliz gain, ez dakit gimnasio pixkat, korrika, mendira, zerra eman berko esan nioten. Danetik pixkat azkenen. Astian entrenamendu egite txikio, aste arte eta ostegunetan, izatetuk. Aste eta ostegunan, hoi kantxan. Bai, kantxan. Entrenamentuan hori tezue. Ja, ia txuriz jantzita kantxa jun, zesta garrita. Jantzi kaleko erropakin, txandarakin. Eta, goxe, lau juntatzea dituk, eta partio joat txikio. Eta partio jolastu? Partio jolastu. Bai. Eta gero, behintzak galtzikena abdominal bat zuinberko, eski galtzikena behintzak, ez da? Ez? Hore, gimnasiko gauzak, eixi maiegu. Bai, Egia esan hoixe teknikoa, hasten bi aldez kantxari jonten entrenato. Vale. Bakotxak bera galdu bezala, laukote osatu, irunaka, mano, segun ze... Zenbat elkartzezaten. Zenbat elkartzen gaitu gentola, eta gero fisiko ere bazeok. Hor batzu juten txok, beste atzuk ez gaitxe juten. Ni bintzak gutxik gutena. Bai, Katxiz la mar. Eta fizikoa tokatzen genean zeiten dezu, nola iten dezu fizikoan txampa bat? Nik egin esen ere kontu iten dit, errin. Gero hor iten jizte, pues seriek eta hola, nik uste, ez? Bai, horiek. Nola iten dekire kontu herria, nola? Ri, bat, bi. Hori bai, kabata, cuidao. Cuidao, Egi esen buelta batzuko mendira hola, bina egi esan beste kiroletan asko usten zerek, launak oso kiroltzaleki, pala, pilota eta hola, eta ne uste entrenamentu hoben hori duk frontonen sartu, eta nire frontonekoa, gimnasio eta ez dit behin... Eta mendira segutaiz, ontotak guteaiz, ozertak guteaiz mendira, kontatu hemen, Bai. Pare geharrian bizi eiz da. Bai, onjo batzuk atezen jokan, nio ni bitzaile txarren. Bai, arreba ona, bitzaile ona, eta arrebakin asko juten eok, eta batzu hitzen juta konten bai. Vale. Behitu zakorri, aizia sartu bertzio, eta arrotzeko inberdiunek, ondo ahitzan, baino, aizia sartu, bale? Burbuila ikustitu nola teatzei duken? Venga, eman eurra. Vale. Eta ire kasuan, etzeki ze gustatzen eginitia. Ire kasuan, frontoia egitei, eta aparte mendira jutia gustatzeatek, eta aparte gimnasioa juten hau. Eta holoxe. Gero hastian partido egitei du, eta partido jokatu, eta zei holoxe. Elkarrekin entrenatzen zue? Bai, batzutan tokatzea du. Eta ia danak erremotari jolastezun ia danak elkarrekin entrenatzen dezue? Bai, ez da? Azkenean etzea eta inbeste eta danak hemendik antzadete, ez da? Binaka jokatzeko netzeo sekretu, gero banaka igual jokatzerakun bai, ez duk ikusi nahi nola jaun, importantena banaka duk. Entrenamentua ze, zuekoan nahi teno biltzezate? Igual eguerdi eguerdik amabitan entrenatzera eta... Gau batzutan pasatzek, lau osatu beren bost osatzea jok eta hoi entrenatu eskasa egatzek. Bai, Eta hori nola itezue, guk hori tegenian tanto batekin bakoitzak kalea. Guk itizkio
itizkiu trinketian. zeira itizkiu, partidu txikik, Vale. eta galduala, galtzeuna kalea eta bestia zartzek, eta hori txara zagabaki. Gu anaiakin gu bosta nahi gaitu ganean, bosta nahi, gutu bota mutila. Eta jute dituanean frontorea guite genian, bost bali bagintuan, tanto txarra itezian taldekua, aurrelaria kalea, atzelaria aurrelari eta bestia atzelari sartzegoan. Eta tanturo aldatzen, bai. Guk horrekin dio, aldatzen dio posizioku bakarra, eta nire formara asko zobeok. Hola ez gelditzen, eta tanturo beti bat barroa ziak, beti bat barroa. Txanda luzeu. Ez da gauztite, ezkenen. Gio, zene girazik, giotan egirazik, eta galdu. Gobrizea zartu de barrun. Zene patu tragua geho. Ikan nahi nartetan egirabazitzen nilego, no? Eso. Ni anaia zeskate bai, pare bat hola, ni baino indarge jokin. Geo eneko oso abila ekela anaizarrena, eta ni eneko nurratzak segitizkilat, eta gero osigorre bai sasoiko ziokela, eta agia santanok ibili gaitu asko frontoian, asko. Gu trenkete txiki bat zekau etxe azpilan, eta anaia gonbiatu izkik, pelotari mordu, etorrituko horrea titin, irujo, oinat, bueno, haundi danak etorrituko horrea gukin trinketian jolastea, eta zue biloke gonbidatu eta zabete. Zuen areago, jolastu, itxasuan bainito batin. Baskari ere. Eta gero, Baskari erra. Dana egin da ziok. Bueno, esango ziot eneko, ikusiko zuen. Eneko dek nera nahi zarrena eta harekin zin. A ber, hau. Eharra itxura. Ba, eneko desarren eta harekin zin, Gipuzkoako frontoi danak pasa, eta danetan jolastu zin, eta bizikletaz junuan, dana eta, bai. Eta guain txintxilik azegan, nahi dula guain bizkaitarrakin, da gero ez dakizeta. Hortze bilek. Lanpetuta ziok eta guain etxeka denboa. Gipuzko entzilan gora etorri guan, da guain haber segertatzen. Bueno, hau ingo deuna da, atera bendikan. Vale, beitu, eharra indieuna. Vale, eta bueno, ja zukri aldaka barruan. Ba, venga, barroa sartu, eta itxi. Eta hori, segi arrotzen. Eman eurra, eman. Vale, marmelada, listo dakau. Garrapinatuak ere bai. Horre, egur pixkat gehiago, pentsatu da frontoia nahola, basetostikela, venga, eman eurra. Deduz, egi kanpora batzeko. Ibaldi, pixka kanpoa eroitzen baek, Ingo deuna da, bueno, hau beruan da guain, baina ingo dutena da mostu, platera eratzeko, bate baino gehiago jateko, ingo deuna da, erditikan mostu. Erditikan berriz emoztu. Bueno, eta egun libretan, seiten dezue. Zertzate gehiago, ondartza saliak, mendira, Ni gehiago mendiku, no? pelikulak ikustea. Ni gehiago mendira juten, no? Mendira. Ondartza etzea, garrazia asko egiten. Tartega juten, no, baina, normale mendira, gehiago. Eta hi? Nire bai, ne afizio handina izia dit, eta... Eiza, claro, hango parajian, Bai, uso izin han Usotan, nakio, bai, basuretan ere bai, ekipo badioan herrin bertan, eta... I, lehitzan launa hundi bazek, handik basuretan asko biltzeana, beliosorokua. Ez? Julen, deitzen beha. Julen. Leitzen asko zaudek. Leitzen, bai, estari asko ziok. Eta esan hortxe, eta gero mendi, ondartza gutxi, beharrezkun, agintzen diatenen, ondoko agintzeke ondartzara. Eta bestela mendi, bai. Ondo. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, beitu, a ber, jarri goitu hemen, 1, 2, 3, eta 4, oso ondo. Horrela, azteko. Ingo deuna da, a ber, goiara pare bat, bestia txokolatiantzako, eta bestia esnegainantzako. Vale, bagoaz. Bueno, hau, bale, Joseba? Ondo, arrotuta ziogori, ezin hobe, nauzi. Ondo, kontratau, pastelerua, hemen, gai zeibiltzeiz, errepartuan esan dek? Bai. Barroa, sartuko je, Dote asko itzak utzi. Sobra ofizio xerea, Oide. Bueno, nire, azkenengo vuelta bat, a ber, venga, haure kanpora. Txokolate pixka botako zio, aurrena botako zio nata o txokolate, aurrena txokolate igual, no? Bueno, hola ingo ju. Tinta errazik. Buah, venga. Grofre hori kia botatzen ere irik izak hori agazemuz doan. Dana jan nahi dizkiuta, Tia, gorra zego egiten. Hor klip basegak, klip txiki basegak hor, honeaka goreka, tak, oide garrazela. Ema jo beste minutu bat, venga, itxi. Xamur agarreko juta. Vale, guain hemen, hau listore, bai. Vale. Uah, eharren diu, Venga, elagundu hemen masusta jartzen gainean. Venga, bate masusta eta bestiak hau. Ni esne gainean gainean. Hemen gainean, danba. Danba, jarri. Bakotxari bat bateko. Danon artian bokatuko juta. Venga, hau. Eta hau. Eharra. Eruitzen nahi zaigu dana. Bai. Itorri eunia, geldikan nion nahi. Venga, eroitzen danean, gehiuten de, como naita eroiko baituan bezala, ulertze? Hori trukuak ikasiteia, vale? Esperientzia, cuida. Oso ondo, ezin hobe lagunak, ezin hobe.
Bueno, bikote, azteko eta behin, jarraitu arrakastan, jarraitu goxatzen da gure kirolak aurre ematen, eta gomen jarraituko jo koxinatzen da gorputza goxatzen. Bueno, lagunak, bihar Euskal Jaiak zarautzen. Hemen gatzen bazate kontu zibili, kontu zibili. Bihar egun ondila zautzen, da txintxo ibili lagunak. Agur! Agur!